Arratsaldeon, Aitor Goitia. Bai, kaixo. Batetik 20.000 especies de abejas pelikulan protagonistak ere Basaurikoa delako, eta zuk zer horrek eraman duzulako Madrilgo Fashion Weekeko talentu berriei eskainitako saria. Beraz ez baino den zorionak. Bai, eskerrik asko. Egia da, amets bat bezala bizi nuen egun hori, eta oso eskertuta benetan. Balio izan du sariak gainera, ze moda munduan eta buru belarri da bienak ezagutuko zuen zure lana, beste batzuk behar bada ez genuen ezagutzen, eta guk saio honetan badaukagu kolaboratzaile bat Jokin Aierre Garai, eta berak eman zigun pista zure lana nolakoa den. Beraz, ea ados zauden, berak egin zuen deskribapenarekin. Zerbait oso ondo egiten badu da puntua lantzea. Puntuzko jaka zoragarriak egiten ditu, batzuetan boxerrak ere egiten ditu puntuz, eta horrelako jantzi txikiak puntuarekin lantzea ez horren erresa, eta gainera berak puntuan ere estampatuak sartzen ditu. Orduan, beste modu batera lantzen du, badauka beste zerbait dela maskulinitate eta femininotasunaren arteko mugak apurtu beharrean berak lotu egin dituela ez, bi mundu hauek, eta orduan beste maskulinitate bat aurkezten digu, nahiko transgresorea, homoerotismoarekin ere jolasten du, batez ere bere aurkezten bideoetan, eta bilduma honetan, adarrak deitzen den bildumagatik jaso du saria, errituekin, jantzi tradizionalekin jolastu du, eta hor badauka sormena hunditik atera den bildumak koloretsua. Buruarekin baietz egiten ikusten zaitut, Aitor, asmatu du ez da? Bai, guztiz, oso hitz politak esan ditu. Bai, eta pentsatzen dugu meritu horiek direla ere epaimaiak kontutan hartu zituenak zuri saria emateko. Ze talentu berria saritzen ari direnean, nolabait ere saritzen ari dira, etorkizun handikoa izango den izen bat, ez? Somatzen dutela kontu mutil honekin emango duta zer esan, ez da? Bai, egia da, beraiek agian ikusten dutela nik nire proposamenean egia bat. Orduan, azkenean, ez dakit, proposamen ezberdin asko egin dezakegu gazteak, baina benetan beraiek zentzua bilatzen dute arroban. Adarrak bildumarekin irabazi duzu, eta zuk esan duzu, autentizidade asko dagoela, zezuk ere zure lanetan egiten duzu, zutaz hitz egiten duzu. Zure historiaz, zure bizitzaz, gure kulturaz, ze Bartzelonan eta ikasitakoa zara, baina berriro itzuli zara, Basaurira, berriro itzuli zara etxera, horrek daukan konotazioarekin, eta adarrak honetan adibidez ikusten dugu hori, artilea erabiltzen duzula, ezta? Eta hori deigarria egiten zaigu, ikusten dugu, molde desberdinetan, telak eta ere aintzinakoak dira, zahar ikutukoak, zer egiten duzu nahi eta hola nostalgiarik eta hori? Bai, egia da, lan egin nuen kontzeptu hori, traje edo jantzi tradizional askoren zentzua bilatzea izan zuen holan bide moduan, eta azkenean aurkitu nuen intimitate holan izkutu bat jantzi guzti hauetan, eta baita ere jantzteko ekintza mezu izkutu bat zuen beldurrari buruz hitz egiten zuelako, eta adibidez badaude jantzi batzuk hemen Euskadiko edo Euskal Herriko herri askotan, non usta erabiltzen dute gorputza izkutatzeko, eta hori zentzu holan poetikoago bat izaten amaitzen du, sorte ona izateko. Gizakiak animaliak naturan izkutatzen diren bezala, ez? Gizakiak ere izkutatu daitezkela naturaren osagaiekin, naturatik ateratako osagaiekin. Hori da. Eta azkenean hori intimitate bati buruz hitz egiten zuen, eta nik gero baita ere nostalgia hau eta intimitate hau materialetan azaldu nahi izan nuen, eta prozesu guztiak holan materiala bera bakarrik hitz egitea zuen mezu moduan, eta berek erabakitzea zein itxura izaten duten amaieran, eskuz interbenitu nuen, eta ura erabiliz holan denbora azkartzen arroparen prozesuan, eta
ba hori izan zen bidea. Tradizioak gainera batzutan uste dugu gogorrak direla, ez? Eta batez ere Euskal Herrian, ez? Ematen duzuk pilotarien galtzak ikusten dut maiz erabiltzen dituzula, Madrilen ere ala ikusi zitugun gaur ere bai. Tradizioetan ematen du, ez? Gogortasuna eta hola behar duela, baina zuk hori aldatu egiten duzu. Hori da. Eta esaterako bideoan, kolekzioa ezagutzera emateko bideoa egin duzunean, orain ikusiko dugu, maskarekin jokatzen duzu, posturekin, bueno, hor badago beste sensualidade bat ere horren atzean, ezta? Bai, guztiz. Eta, egia da, azkenean ni badakit zein den nire publikoa edo nire bezero printzipala, eta hori izaten da beti nire komunikazio bide egokiena, eta azkenean gizonek, LGTB gizonek dira nire bezero printzipala, eta baitaren ni horren parte naiz, eta azkenean modu erreal batean komunikatzeko edo arropa kontekstu batean jartzeko, erabiltzen dut guztiz identitate hau. Egia da gehien bat gizonek jazten dutela zure arropa, baina zuk aldarrikatzen duzu arropak berak ez duela generorik, ez? Eta izan daitekela batentzat zen besterentzat. Azkenean genero hori ni bezeroak jartzea dut helburu moduan. Orain arte gizonak izan dira gehienezkoak, baina emakumeak azten ari dira nire proposamenean interesatzen. Bai.